Ekitaldiz beteriko asteburua izan dute San Juan Ibarrako auzotarrek aurtengo jaietan. Eguraldia ere lagun izanik, hainbat jende urreratu da San Juan Ibarrako jaiez gozatzera. Joan den ostiralean, esaterako, txupinazoaren ondoren, barbakoa eta garagardoaren jaialdia egin zuten. Kalean antzerkia ikusteko aukera izan zen bitartean. Eta gauean berriz, 8. rock and band kontzertua izan zen segundo ola eta musika eskolaren eskutik. Hauek, rock doinuak jarri zituzten auzotarren belarrien gozamenerako. Larumatean ere, hainbat ekintza izan zen. Umeek, puzgarrietan jolastu ahal izan zuten. Nagusiek, paella txapelketan parte hartzen zuten bitartean. Arratsaldean ordea, elai-alai dantza taldeak euskal dantzak eskaini zituen. Eta ostean, Euskaraldiaren bultzatzaileen aurkezpena egin zen eta hamaikakoak aurkeztu ziren bertan. Honen ostean, Maren eta Ibairen kontzertuaz gozatzeko aukera izan zen. Bi musikariak baina ez ziren bakarrik azaldu San Juan Ibarrara. Iraidan Sorena eta Naia Mandaluniz izan baitzituzten lagun. Azken dantza maitia zurekin nahi zinduzke erama nerekin. Igandean ere, auzotarrei, festarako gogoa geratzen zaiela nabarmen utziz, bigarren San Juan desafioa burutu da. Gernika rugby taldea eta Muruetako sokatira taldearen artean. Kanta eta dantzarako aukera ere izan dute auzotarrek egunea zehar, eta iluntzean, jaiei amaiera eman diete txokoladerekin. San Juan Ibarrako jaiak amaitu bidera ere, Gernikarrek jaietan jarraitzen dute, eta datorren asteburuan Lumoko San Pedroen txanda izango da. San Pedro egunean hasiko dira jaiak aurten Lumon, meza abestua eta kopauarekin. Hurrengo egunean, larunbatean, tortilla txapelketa, bertso saioa, herri baskaria, priska txapelketa eta idi probak izango dira. Igandean berriz, goizean goiz hasiko dira ekitaldiak oinezkoen martxarekin. Ondoren, marmitako txapelketa izango da. Arratsaldean, tute txapelketa eta monologoak izango dira jaiei amaiera emanez.